bezala, ta Britanian kalea. Protagonista xumeak, eguneroko uneak, kamera eta kabiak. Zaintzen gaituzte, baina nork zaintzen du zaintzaileak. Askatasun virtualesko bizi kuadrikulatuak, askatasun gradu virtual baten. Eta hueltatu zerrira, eta azkeuri begira, herri hau ez dago hobe. Ondokoaren gora berak, kontauta gero norberak, bereak beldurrez gorde. Bi begi dauzkagu, eta geu gara kontroladore. Askatasun virtualesko bizi kuadrikulatuak, askatasun gradu virtual baten. Gaude batuak, gaude baituak, askatasun gradu virtual baten. Na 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 na, oh. Na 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 na, oh. Na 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 na, oh. Na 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 na, oh. Askatasun virtualesko bizi kuadrikulatuak, askatasun gradu virtual baten.